izan da gaurkoa, eta ni ez naiz bertsozale handia, baina biziki polita atseman dut, eta gogotik joan naiz Donibanera finalaren ikustea. Bai, berdin, giro biziki polita, gainerat amikuzen hola lehen aldia bertso saio bat, eta jende hor biltzat hola amikuzera ere importantea da ene ustez, eta hola frogatzeko ere amikuzen Euskara bizi dela eta Euskaldunak badirela, giro biziki polita, gero bertso saioa biziki polita, Euskat barnekaldekoak sustengatzeko Joanes maila biziki honean, sorpresa biziki hona, frogatu zuen muskildin ere bai maila hona zuela, eta hor frogatu zinez merexi zuela finalera sartzea, eta zinez biziki gozoa. Ez lehena izan da, eta lehena, gabarik. Untxa, biziki, nuen uste hain gozatuko nintzela egia ezan. Maila poita, iringarria eta maila ona, biziki. Biziki untxa. Eta finalera joanen naiz, bai, hori ziur. Untxa, egan behar da, lehen saioa dugula hor, xapelketan aurten, eta plazera ikin jingira, gure patxi gure erakaslein ikustera, eta untxa, plazer hartu dugu bertsoak entzuten. Untxa, pixkat zainetan, eta berak egiten duenez ez du eman nahi zuen guztia, baina guretako untxa da gure erakaslea ikustia hor holtza gainean bertsotan plazer egiten du. Bai, normalki bai. Ekiren ikustera. Urdulizetik eta Plentziatik. Asteburu pasa etorri gara, bide batez, bertso saioa eta apurbet txangoren bat egiten edo biharko. Interneten apurbet ikusi zeinek irabazi dauen eta besterik ez gara etorri, gehiagotan. Polito, oso berezia da, batez berbageragatik eta ezaguna azkenekan edo, eta bertso saio politzak azen dira eta, bai. Eta gero, gaurkoan belaunaldi bi holan ustartuta, Salvador eta gazteagoak oso polita, eta aztegin eskola zarrekoak eta gaur egungo hildokoak oso ondo, polito joan da, saioa, etorriko gara, finalera, bai. Lotuta gau da naia, aspaldi plan egin da. Guetako gustagarria da horoz gainetik, amikuze juntan, herriko gela batian, jendia tinki-tinkia izaitia bersuntzuteko. Jendia tinki-tinkia eta gazte-gaztea ere bai. Saioa hartzaleak gazteak ziren, behatzaleak berdin. Saioa joan da gaztek maite duten gisakoa, Franko erritmoan zalo joan da, eta gaztek hori maite dute, gauzak eta kurritzen direla ifite. Gaiak maite izan ditut, gaiak ziren eta oraikoak medikoarena, erreformaren are bazen hor, gaiak gazte maite dituzte gai hori. Ari izan dira mail eretako aski honean, nik ezi kapablek juiatzeko onak ala ezen onak. Publiko maitatu du, eta aritzaleak izan dira hastapenian Franko nervioso ezain txuzien biziki. Geroago eta gutiago, Michel Salvador Horzela horrek guztieri eman du gaietan ere aipatute Michelen omena eta ekarpena. Eta kontenitz guztia Michel hor dela eta gazteek horri hildoti ari direla.